Agustin eta Agustina urte batzuk lehenago ezagutu zituen, Marseilan. Mundu mailako LGTBIQ topaketa bat zen, eta norbere uzkiaren harreman sanoa garatzeko tailer batean entzun zituen lehen aldiz bi Agusak. Grazia egin zion tailerrak, baina are grazia handiagoa biek izen ia berdina edukitzeak. Hala kontatu zioten haiek. Biak txiletarrak izan arren, Parisen ezagutu zutela elkar, kasualitatez. Segituan konturatu ziren, izen bera ez ezik abizena ere konpartitzen zutela, Rojas, eta gorriak baino gorriagoak zirela, gainera. Agustina eta Agustin Rojas. Ordutik banaezin bilakatu ziren, senar-emazte maritxu boleroak. Hain ziren alaiak, lasaiak eta politak, berari ere gertukoak egin zitzaizkiola berehala. Jende ona zen, hori sentitzen zuen, eta ez daki ongi zergatik, baina harreman berezia egin zuten berehala hirurek. Horregatik, asko ezagutu ez arren, dudarik egin gabe deitu zien, Parisera joan zen lehen aldi hartan, zer eta berarentzako lotarako lekuren bat izango ote zuten galdetzeko. Gogoratzen zuen bezain atsegin erantzun zion Agustinek, noski lagun, eta gehitu zion, berak egun hartan lan egin behar zuela taberna batean, baina ez bazitzaion oso berandu iruditzen, bertako helbidea emango ziola, eta han elkartuko zirela, Agustina eta beste lagun txiletar batzuekin. Ondoren, esan zion lasai egoteko, jabeak ikusi gabe zerbezetara gonbidatuko zuela, zeren Parisen dena oso garestia omentzen. Eta hala zen. Lana amaitzean biek egingo zutela etxerakoa. Kartzelara egindako bisita bati halako plan bat gehitzea dibertigarria egin zitzaion. Mapari jarraituz eta inori galdetu gabe, segituan aurkitu zuen arren, harritu egin zen taberna ikustean. Halako pabiloi erreformatu bat zen, oso modernoa, paristar gazte pijo zuri artistez betea. Barnealdeak Googleko bulego bat ematen zuen, pertsona helduak eternalki ume eta nostalgiko mantentzearekin tematuta baleude bezala. Pinbolak, pinpon maila, Pac-Man makina bat, txikle bola handien makinak. Kanpoaldea ordea izugarria zen. Terraza eder bat, Sena ibaiaren adarkatze artifizialek sortutako kanal baten alboan. Bere trasteak arrastaka leku hartan sartu bezain pronto bereizi zuen Agustin. Ilaje berde eta tatuajez josita, egiten ari zen utzi eta zuzenean berarengana zetorrela. Estu besarkatu ziren berehala. Lagun errepikatu zioten elkarri. Denbora luzez elkarrikusi ez duten betideniko adiskideak bailiran. Bere izenez gordeta zuen mai baterantz keinua luzatu eta hala esan zion. Hartu lekua terrazan eta eramango dizut edatekoa, hauek laster etorriko dira, berandu, erritmo latinoak galdu gabe, eta algara egin zuen barrerantz urrundu hala. Barre lotxati batekin erantzun zion berak, ezpaitaki ondo zapalduak bere zapalkuntzari buruzko txisteak egitean, zenbateraino egin behar duen barre zapaltzaileak. Ordu erdi eta bi zerbezaren ostean, Agustinak gidatzen zuen taldetxoa ikusi zuen beregana inguratzen. Gogoz besarkatu ziren biak, eta oroitzapen gozoak ekarri zizkion kolpean. Ondoren, harekin zetozen txiletar berriak aurkeztu zizkion, eta gau hartan, ongi etorriak ez zirela zirudien taberna batean ezagutu zituen gerora lagun bilakatuko ziren Marse eta Mateo. Beraien zerbeza eskuratu bezain laster, Parisera zerk ekarri ote zuen galdetu zioten, eta Agustinari begiratu eta haren buruaren baiezkoa jaso ondoren, zuzen esan zien, kartzelaran ator lagun bat bisitatzera. Ez zuten gehiegi galdetu lagunaz, baina segituen konturatu zen Euskal Gatazka politiko armatuaz agian ez, baina kartzelaz zertxobait bazekitela mai hartako lagunek. Erosoa izan zen eta elkartasun handia erakutsi zuten egoerarekin. Elkartasun simple bat, hitz gehiegirik gabea, baina gehiagorik beharrez eta bene-benetakoa sentitzen dena. Maiaren buelta hartan isilik geratu zen lagun berriei begira. Agustina oroitzen zuen bezala zegoen, azal iluna, orezta batzuk masailetan eta hitz egiteko estilo sutsu horrekin. Mateo argala zen, ile eta kopeta ilunekoa, baina irribarre zabal eta atseginarekin. Luma sotila zuen, mugimendu lasaikoa, baina gerora hainbatetan entzungo zion bezala,
Niri lotan nagoela ere nabari zait zein maritxua naizen. Marserekin duda egin zuen, ez zekien zein generotan zuzendu behar zitzaion. Izan ere, hila ordea jantzita zuen, eta hizketaldi divertigarri eta amaigabeetan bere burua femeninoz zein maskulinoz izendatzen zuen. Gerora jakingo zuen, bizitzako une berezian ezagutu zuela, kanpo eta barne genero adierazpideekin borrokan. Maiaren bueltan, hiru trans maribollo haiei begira, otu zitzaion ez zutela, inola, berak buruan zituen 11 herri borroka bat elkartasun sareen itxurarik, eta hala ere, iruditu zitzaion kartzelarako bisita baten inguruan izan zezaken babesik onena zirela. Agustin atera zenean, inorketzuen erretiratzeko gogorik, eta hala, paf batean xautzeko dirurik ez zutela jakinda, Mateoren etxerakoa hartu zuten, ordu txikietan zabalik dauden milaka denda horietako batean, zerbezak erosita. Gau hartatik aurrera, etxekotu egin zuten segituan, eta bera ere etxean sentitu zen, haien katsai, gueon eta argentinarren monopolioa ez zela erakutsi zioten Mate artean. Laguna kartzelan bisitatzeko bidaia bakoitza, beste lagunak bisitatzeko aitzakia ere bilakatu zen. Behin, inozoki galdetu zien zergatik ote zeuden denak Parisen, 40 metro kuadroko etxeak konpartitzen, legez kanpoko lanetan, prekarizazio totalean, hiria inklasista eta arrazistan. Akorduan du Agustinak nola erantzun zion, tonua pixkatxo bat altxatuta. Galdera hori non bizi nahi duen eta herrialde horretan izango duen ongizatea zein izango den aukeratzeko ahalmena duenak bakarrik egingo luke. Tuxe, besterik ezin izan zuen esan. Ondoren, eta Marsek egoera lasaitzeko zuen kapazitatearekin, hala esan zuen. Galdera hau, ilapuren kantu batek hobe erantzungo dizulakoan nago. Ordenagailua ireki eta flauta doinu batzuk entzuten hasi ziren. 4 lagunak kolpe altxatu ziren lehen notekin eta birikak ondo beteta kantuari ekin zioten. Me preguntaron cómo vivía, me preguntaron, sobreviviendo dije, sobreviviendo. Marsek eskuetatik tira egin eta sukaldean haiekin dantzan jartzera gonbidatu zuen. Soinu handino haiekin, bapatean lagunak beste era batera ikusi zituen, haien arropa modernoen azpian. Inoiz lehenago ikusi etzizkien azpegiak atzeman zituen, baita azaltonu berri batzuk ere. Unean bertan nabaritu zuen haien bizi abiapuntuen artean zegoen amildegia, eta aldi berean, haien haurtzaroetatik jasotako kantuaren sobreviviendo hori 3 ahotsetara kantatzen zuten artean, eta ai eta hau oihu altuen bueltan, gertu baino gertuago sentitu zituen. Akordatzen da, beste behin, hantxe zeudela 5 mai baten inguruan, bakoitza bere lanetan. Halako batean, bista altxatu eta algara batean lertu zen Agustin. Begira jozue elkarri, mesedez, begira jozue. Mai honetan baino ilegalitatea handiagorik nun. Ingurura begiratu eta denek frogatu ahal izan zuten Agustinen barrearen arrazoia. Agustina bizileku baimena luzatzeko paper batzuk faltsifikatzen ari zen. Marse, agerikoa zuen depresioarentzat errezetatutako pastillak banatzen, dosia zenbateraino jaitxiote zezakeen kalkulatuz. Eragina mantendu bai, baina sobran zituen pastilla horiek saldu eta sos batzuk irabazteko. Mateo komunetik iritsi berria zen, bezero batekin zuen ziterako labatiba pare bat jartzetik, eta kobratuko ziona kalkulatzen ari zen, ea hilabetea amaitzeko nahikoa izango ote zen. Agustin marihuana apurrak dosifikatzen ari zen, urrengo astean kobratu arte iraungo ote zion edo ez kabalak egiten, eta txarrenera tabernako umemoko pijoi zerbait bir saldu beharko ote zien. Eta azkenik bera, jasotako instrukzio detailatuak jarraituz, lagunari barruko bizitza zerbait arintzeko lagungarri izango zen opariren bat prestatzen ari zen. Oheratu zenean pentsatu zuen beren ilegalitateek bazutela diferentzia nabarmen bat. Haiek bizirauteko ilegalitateak egiten zituzten, paperik eta dirurik gabeko errealitate bati aurre egiteko ilegalitateak,
Bere ilegalitateak, ordea, beste zerbait ziren. Ez zekien ondo zein eskalatan jarri zer, baina ez ziren berdinak. Eta hori buruan zebilkiola, lokartu zen. Me preguntaron cómo vivía, me preguntaron, sobreviviendo dije, sobreviviendo. Tengo un poema escrito más de 1000 veces, en él repito siempre que mientras alguien no ponga fuego,